irati kanpoan egotea iruditu zaitez dela ez justoa, nire ustez oso ondo egin dute, baina beste partitik, karo, ziren nahiek ala gu, orduan noski gu pasatzen nahi dut, baina kriston pena eman dit, harremana oso ona zen. Zerekin gelditzen zarete, hemen 3 aste egon gara elkarrekin, eta lehiaketatik, zer atera duzue? Egin ditugun harremanak, primeran pasa dugula, eta bueno, esperientzia bikaina izan dira. Eta negar egite ondo dago, baina irriparra egiten duzu, Vale! Irati izan da kanporatua, eta, pena handia. Badaukagulako elkarrekin erlazio ona, eta pena handia ematen digu. Irati, zuen ibilbide hau, haze bandan, amaitu da. Irriparra batekin amaitu da bila, gainera oso gustura egon gara zuekin, eta zuek ere beste horren beste egon izana espero dugu. Eta hemendik aurrera, Euskal Herriko plazaren baten edo, ingo du, topo elkarrekin, ezta? Egerki agoitzera doaz, Irati, eskerrik asko! Neskak! Zer ematen dizuen pena gehien? Nik agian, eske eman digute valorazioarekin dena ondo, eta gero etxera ez genuen espero. Eta hori da gehien txokatu zaigun gauza. Ez egitzea, ez etortzea berriro. Iratiak egin dabe dantza. Ez dabe arnazaren kontua ondo egin dabe, abestu dabe ondo. Koreografia izan da kristona. Da gero, egon direz beste talde batzuk hori kritikatu egin dabezenak da juten direz beraiek, niretzako ez da bidezkoa. Egin den negar, hasieran, egin dugulako harreman oso ona, da baita ere, niretzako ez direzenean gauzak bidezkoak, ematen dozte rabia asko. Da egiten don negar da ez da negar, ez da impotentzia. Pana ematen dit nire ere, kristopena ematen dit, agoitzen egon nintzen zuekin. Oso ondo egin zenuten audizioetan, pilat gustatu zitzaidan, abestia oso ondo egin dezue gaurkoan ere. Orduan esaten dizuet ez etxitzeko, aurrera jarraitzeko fuerte, oso ondo egin dezue eta benetan gustora egoteko moduan. Baina, azkeneko momentua iritsi da, eta zoritxarrez eta asko sintituta gure fabrika utzin behar dizuen eskak. Txalo bero eta potente batekin. Beste bat arte.